Gaurko Urrutia Junbe saioan, Ataungo errotatxo eta zerrategia eta zure irrifarra nire indarra ekimena izango ditugu izpide. Gaur Urrutia Junbe Ataungo San Gregorio auzora etorri gara. Hemen, duela urte batzuk, herriko jubilatu talde batek bertako errotatxo eta zerrategia zaharberritu zituzten. Garai batean, 10 errota omen zeuden Ataunen. Gaur egun martxan 2 geratzen dira, Aiako errotatxo eta hemengo hau. Goazen gehiago ezagutzera.